Kaixo, orain arte ikasitakoarekin problema mota hauek egin daitezke. Hemen 3 jarri ditut eta nik uste dut ondo ulertuko dezutela. Lehenengo jartzen dut. Olio mota baten dentsitatea 0,82 gramo zentimetro kubikoko da. Zenbateko pisua du 3 litro olio dituen ontziak. Orduan, hemen badakigu zentimetro kubiko bakoitzak pisatzen duela 0,82 gramo. Hoi da, bere dentsitatea. Eta gu ditugu 3 litro. Orduan, zer egin bako enuke kaso hontan? Jakin zenbat zentimetro kubiko ditugun. Zera hortara jakin dezakegu bere pisua. Orduan, hau pasatuko dugu zentimetro kubikotara. Hemen bezala, zentimetro kubikotara. Orduan, 3 litro pasatzerakoan, 3 litro pasabarko dugu lehenengo bere baliokide batera. Goatzen zeate zein den? Mililitroak. Orduan, pasabar dugu mililitroak. Orduan, litrotik mililitrotara, 1, 2, 3. Orduan, jarriko ditugu, 1, 2, 3. 3.000 mililitro dira. Eta 3.000 mililitro edo 3.000 zentimetro kubiko gauza bera da. Orduan, zentimetro kubiko batek pisatzen badu 0,82 gramo batek, hau da, esan nahi dudana da, zentimetro kubiko batek pisatzen badu 0,82 gramo, zer barko dugu? Behin barko dugu, 3.000 ditugunez, bider 3.000. Horra jarriko dugu. Bider 3.000 ditugulako. Horra jartzeko, 1, 2, 3, 6, behatzen zazpi. Eta, biderketa egin ondoren, koma eta gero, bi daudenez, hemen jarriko koma eta gero, 2. Eta, atako zaizkiguna, zer dira? Gramoak. Ikusten? Zentimetro gramoak. Horran ditugu, zeba pisatzen du? Esan dezakegu biratara erantzuna. 2.760 gramo edo, eta koma mugitzen badugu, 1, 2, 3, 2,760 kilogramo. 3 litroko olioak. Ikusten zuen bezala gutxio pisatzen du. Ez da iristen 3 kilotara. Bigarrena, margotu nahi dugun gela baten horma, 350 zentimetro luze, horrela, eta 260 zentimetro altu da. Hora da. Hora da, 350 zentimetro eta altu 260 zentimetro. Datu jarri dugu. Horren, zenbat balioko du margotzea, metro karatu bakoitza 10,5 euro balio badu. Bueno, garesti xamarra da. Nik uste dut ez dela margotzea bakarrik, izango da konpontzea eta dena. Ze 10 euro metro bakoitza, ez dakit, edo pareta, paperez pintatu behar dugu, edo euskalo, ez dakit. Bueno, asuntoa da. Esaten digute, metro bakoitzak, balio duela karratu bakoitzak, 10 euro, horra guk, metro karratuak behar ditugu. Horra, metro karratuak atertzeko hemen, ditugu zentimetroak eta zentimetroak, pasatuko dugu dena metrotara. Orduan, 350 zentimetro, zenbat metro dira? Zentimetrotik metrotara, guatzen zate, 1, 2, dugu. Metro, dezimetro eta zentimetro. 1, 2. Horran koma ere, 1, 2. Horran gaitzen zaigu, hau da, 3,5 metro. Eta alturan, 260 zentimetro, bi mugitzen da, 1, 2. 2,6 metro. Orduan, zein da honen azalera? Azaleran, goratzen bazatera, oina bider altura. Horran bidertu marko ditugu biak. 3,5, bider 2,6. Bidertzen dugu, 30, 18, 21, 50, badurako, 6,7, 0, 1, 9. Eta bi jartzen badugu, bat azezkigu, 9,1 metro karatu ditugula. Hori da, zati bat egin dugu. Jabentzat, badakigu zenbatekoa den pareta, 9 metrokoa. Horan, metro batek karatu bakoitzak 10 euro balio badu, eta baldin baditugu 9 metro karatu, zein bako dugu? Biderketa. Orduan, ingo dugu 10,5 eta behan 9,1. 5, 0, 1,
berrogeita bost, behatzi. Bost, behatzi. Laurogeita hamabost, euro. Pixka garesti, atazego. Ondo daba. Guazen urrengoa, azkena. 2,5 litroko lurrin botila baten edukiera 40 zentimetro kubikoko ontzietan banatu da. Zenbat ontzi bete dira. Bueno, ikur badakizue lurrin ontziak dira perfumeak bezala, eta orain ontzi txikitan jartzen dira, ze gutxi jartzen da. Usaila asko mantentzen dute. Orduan, tanta batzukin nahikoa baldin bada, 40 zentimetro kubikokoak dira. Ontzi txikiak dira, eta guk ditugu, orduango dugu ontzi bat, 2 litro, horrela, nik jarriko dut, hau da, 2,5 litrokoa, eta bota bat ditugu ontzi txikitan. Zenbat bete bat ditugu? Bueno, orduan guk egin beharko duna da jarri, hau litroa baldin badira, eta hau zentimetro kubikoak, hau pasabarko du zentimetro kubikotara, edo hau mililitrotara. Bueno, gu badakiguna da, 40 zentimetro kubiko dela 40 mililitro. Orduan, gu badakigu 40 zentimetro kubiko dela 40 mililitro. Hori ditza badakigu. Eta bigarrena dakigu, 2,5 litro, diala, zena mililitro, pasatzen da, hiru, ez da? Litro, dezilitro, zentilitro, mililitro. Bat, bi, hiru. Horran, komaren, hiru mugitu, bat, bi, hiru. Horran, ez dezkigu, 2005 mililitro. Horran, botila horrelakoa baldin bada, eta horrelakoa bete behar bain behitugu, zatiketa bat. 2005 zati 40. Kasiko gero egiten, jartzen kentzitu zeroak, geroko gutziko dut. Orduan, hau izan batzateke, 6 bider lau eta lau, bat, bi, eta bi sobatzen zizkit. Bueno, bi, baina zeroak endu duten, badu zaitezte, komo hor dago, ondarra zen bada, ondarra da, hogei, ondarra ez da bi, koma hemen zijoan da. Bueno, orduan, ondarra hogei bade bada, horren erantzun egin behar dut. Zenbat ontzi? 62 ontzi. Eta soberan, hogei mililitro ditut. Eta hori izango ditzake, emaitza. Beste bat arte, agur.